Egunon eta zorionak hemen zauzen hoi. Gaur ez dakit nola ibilko garan denporaz eta, baina nire hitzaldia igiritzen duena hau denpora, ez dakar mezu barririk eta zera inolako topaketa merito dunik. Bakarri nator esatera, euskera landu behar dugule, sakondu behar dugule euskeran, ze da, euskera da tresna bat, da gailu bat, marrazkien eta beste astarna kobatate da lezetan topaten diren besteekoa, edo hobea atzineko bideak eta jakindunak eta historiak azaltzeko. Zergatik joan da? Bueno, aldo zu pasa horrengo gara? Baina. Hori bai. Nik, ez topaten merito handirik hau glaziarra terpe oneri, izen bada, balitzike izatea eta beste aterpe batzupe diote egon direla, baina nik ez topaten zer handirik, jaramon handirik, euskerarekin aurrean ipinita. Euskerak asko gehiago astarna eta asko mezu gehiago dakarzt, amen eta marrazkietan eta zeatan topaten dina baino. Aldo zu pasa mesedez. Normala da, hemen oraindik aurrera, sarritan ikusiko dugu mapak eta marrak. Adibidez, hor ikusten den irudia, ikusi dozue horren punto baltza dira kobak. Koba daudenak Perigordeko zean eta gure Kantauriko kostan. Baina han, marra gorritxuan ikusten dana, da non egoan kostako ertzea orain 18.000 urte apurbe gora bera. Zer nahi du esan hori, gero ikusiko dan bezala, orduko kostaren ertzea, lehen izendana, orain urpean dagola. Baina ez urpean gitxi, dago urpean, 120 metrora sakonean. Pasa mesedez. Bueno, lesesiz detaiak. Hau, dirudi frantzez idatzita dagoela. Baina, horrela, segiduan irakurten badugu. Lesesiz, lehizan itzura dauka. Eta taiatu, da euskeraz mostea zeharretara. Eta aia, da modu bat aitzeri deitzuteko. Adibidez, Peñas de Aia, edo Burgosen dagoen Peña Amaia. Aia, da arrize. Orduan, klaru dau, hor Perigorden hainbete lezo eta hainbete gordeleko edo aterpe dauz, ezegaitik hori dana, horko harria, horko sustratoa karezkoa dalakon. Eta kareak eta urak ematen dute lekutan olako formak, geruzak bigura direnien olako formak, eta gero Kantabrikoan forma sakunak, leizek eta kobak sakondu egiten direlakon. Aldo zu pasan ez ez. Hau da, irudi bat Gipuzkoako gaur egungo kosta, eta orain 18.000 kostaren apurbe gora bera non egoan. Ikusi zue, 6 kilometrotik 12 kilometrora dago. Pentsaizue, hemen ertzean, zestoan eta badauz leizek, hor, uren azpian dagoen lurrean, zer ez da egongo. Itxaropena, hortik hasiko garela ataten, astarna gehiago, eta bide honean gaudela gehiago jakiteko. Pasa hurrengoan bezez. Orain agertzen da Bizkaikoa. Bizkaian, oraindik luzeagoa da. 8 kilometrora. Han ikusten duzue gabiota daukan izena gazesko zera. Hau, hemen egoan
hemen, plataforma hori. Honek sakonak dire erreken, gaur egungo erreken, zerak, ibilikoak dire, gertzen dira. Eta Bermiotarrak non arraintzen eben hemen, honek deitzen dira, guretzako, honek deitzen dira kalak. Kalak dira toki sakonenak. Hor batzen dira lebatzak eta beste animale gozoak. Gero, aipatuko da hau, laster ikusiko duen bezala, arkeologun artean, bakarrik balio dau aurkitu dena. Aurkitu dena, baiezkoa da. Aurkitu bada, zer bat, azal bat, mamaro batena, hori gu dago esan, izen dala. Baina ezin dena da, ukatu, ez dana aurkitu. Pasame ze zurrengoa. Irudiak oso polita dire. Zer dioskue honek irudiak? Dioskue, orduko andrak eta gizonak, basekila margosten, basekila osagaiak egiten margosteko, basekila argia biztuten sakonetan, baina, hau, koban barruen, leizen barruen, badago, hau, zer esan egongo kanpoan. Ni gaztetarik margolari, zaila izen naz, betik uste inaz, marrazkiak egitean, bai nire gelan eta bai kanpoan. Eta hainbet lagunen dituen admiraten zutena, nire marrazkio, trebetasuna. Horregatik, kanpoan egon zirena gehienak galdu dira, ze hemen urek eta haizeak eta oxigenoak eta jaten dabe margoak. Afrikan eta beste leku batzutan gorde dira orduko zerak. Asuntoa da, ze aberastasune esan ongo kanpoko haitzetan eta lekutan. Bakarrik galdera bat. Pasa aurrengoa mesedez. Gero, honek irudia dira bat Kantabriakoa eta bestea Perigordekoa. Ikusten dezunez, hori paisaia, ezkerreko paisaia, nahazta da belardiak eta haitzak. Paisai ederra, kobak egoteko, eta gordelekuak egoteko, eta aterpeak egoteko. Alderantziz, Kastillan, gehienetan esan egoten kobak egiteko gaitasunik, harri falta gaitik. Orduan, zelan, hor ezkerrekotan egoten baziren bedarzaleak, nauzaleak, kantidade baten, zer esan ongo honetan leuntadatan. Zer esan egongo. Asuntoa da, urak eta haizeak eta zerak eraman dutela aztarnak, galdu, zabaldu eta erre egin dira, galdu egin dira. Egunen baten aurkituko dira hemen bere aztarnak gehiago esko batan bakarrik. Pasa aurrengoa mesedez. Bueno, errez dago hau, zeran, Perigordeko geruzak, ikusten dira zelan jan dire, urek zelan jan duen, eta leko benetan berezia egoteko eta eguzkia hartzeko. Eta ez lantzin behin, euskarazko izenak, adibidez eskalera, aitzkala, aitzetan kalak egiten zirenan oinak imitzeko edo egoteko, aitzkalak, eta aterpea, aterri be, aterpea da berba bat erabiltzen dana egunero gure euskaldunen artien. Pasa horrengoa mesedez. Hau beste adierazi bata. Hau dau 300 kilometro gorago. Hau dago Ruen inguruan. Hau deitzen da San Adrian aterpea. Aterpea zen eskerrean ikusten dana, baina geroko mendeetan, 16-17 mendean, egin zen eleiza bat kanpotik. Hori da ikuspegi barrotik eta kanpotik. Adrian, sartzen bazari eukelen nire zera blogean, eta uste dute, zeran bere badako agule, estapatzi, uste dute sartun genuela zeu zer euskaren jaterrian, bai, topa dizue Adrianen gan, egin nuen oain zazpi urte, itzaldia. Adrian asko dauz, Eskozian, Italian, Espainian, Portugalen, aterrian. Adrianen historia, santuaren historia, dirudi, apaisak sartu deuzko honek historiak, lehenbiziko lekoak
Adrianen antzeko agotza eduki dutenak. Aterrian da, el gran aterpe. Aterrian dize, Adrian. Aterrian egin du Adrian. Eta Adrianetik, Elizek edo gure zerak aldunak sartu dabe horrek izenak. Pasame ez urrengoa. Adrien, frantzesez? Adrien. Ezaten da, Adrien. Adrien. Zer esan nahi du? Aterri handize. Aterrian. Aterri handi egin du Adrian. Pasa urrengoa, mesez. Bueno, hau beste zer bat. Hau da, gaur egungo lurrak eta bedartzak eta basoak, eta hau bestea, hain 18 mila urtera egoena. Tundra bakizu tundra, da izen bat inork ez dakin nondi datorren. Eta taiga erez. Balitzike tundra eta taiga euskeratik etortea. Tunturre da ganeko leko bat edo terreno bat. Eta ara da launa. Tuntara da gane leuna. Es decir, Espainian esaten dana una meseta. Meseta de frío, tundra. Eta taitu da moztu betik. Ga da, ez dana mozten. Hori gu dago esan, beste baso motetan, ebaiten zutela arbolak, landara barrik imitzeko, baina tundaran, taigan ez. Bete hori, Gu dago esan hori, zer gu dago esan hori, gure abazarrak, bazekitila mobiten hortik, enolako arazo barik mobiten zela hortik zehar, hotzan aparte eta guztien aparte. Pasa hurrengoa. Hau da beste irudi bat, dakarrena, non egoan kostaren ertzea, lehen erakutsi dugun bezalakoa, eta non egoen itxas ertzea. Itxas izotzaren ertzea da gaur egun deitzen dana bankiza polar. Poloa, diote poluz dela, palotik datorrela, polo bat, hane lurre, bueltak ematen zuelaren inguru. Baina nire ustez ez da hori. Bermeoko arrantzalek polo esaten diote, kosta apala denean eta altura gitxidun danean, adibidez Castropol, Sebastopol, eta horre polak, eta Santa Pola, batzu dira areskoak, adibidez Castropol, eta beste batzuk arriskoak, Santa Pola. Santa Pola ikusten badozue itxasotik, da holako kosta bea 3 metroko kosta, oso polita, baina dirudi, eta baita izotzan poloa da, gaur esaten deitzen dana poloa, itxas poloa. Gero, aipatu behar, badakizu entzun dozue ekotono. Ekotono oso berba interesgarria da. Ekotonoak dire inguru bat amaitzen dan, inguru natural bat amaitzen danean, eta beste bat hasten danean, horren bien ertzeak, izaten dira oso aberatzak. Oso aberatzak, hegaztitan, arrainetan, edo zerako aberetan. Eta hori, hau ertzea, izotzan ertze guztia, eiztarientzako eta arraintzalientzako izen da, leko bat ugaridun jatekoa eta jaztekoa eta dana. Pasa mesedez, hurrengoa. Poloa orain ere zurrupatzeko ere ditzen. Bai. Ura izoztuko. Bai, poloa. Bueno, hau, ezagutzen duzu morroie, igual ez ezta? Txiblera. Bueno, honek esan dau, neuk entzun diot oneri, hemen Euskaldun berantiaren teorian, neuk entzun txat, hemengo biztanleak ez ziren sartzen belaunetara baino, belaunetara baino, kantauriko zeratan, bakarrik txirlek eta lapak batzeko.
neuk entzun diet. Hori, pasa urrengora. Eta bere argudio oso pobrea da, oso txiru da. Zeraitik, maskordun azalak ondo gordeten direlakon, ondo konserbaten direlakon, ze kare aragonitoa da, karezko zemento bat esatilez ondo mantentzen dana. Baina arraien zontzak eta ezurrek bapestu egiten dira, desagertu itzen dira, baina pasa izu urrengora mesedez. Eta hau topatu zen, hori horre ikusten dana da belarriko pikorra edo erderaz otolito deitzen da hori. Hori da, arrainek buruaren barruan daukaten gure belarriko ezurrek esate bezala, asmateko nondik datorren erasoa. Sentimentu hori da, hori aurkitu zen, 9.000 urteko geruza baten, santimamineko, txirlen eta zeran azalen artean, hori topatu zen. Eta hori, ezin je ukatu, lebatza bakarrik bizi da, sakonera haundietan. Eta inoiz ez da heltzen kostara. Han ipintzen du arrautzak, han hasten dira kumeak, eta han hiltzen dira. Eta hori gudau esan, orduko biztanleak, bazekile, bertara joaten eta arraintzen. Orduan Santanaren esana porrota. Ez da egia. Gure abazarrak bazekiten arraintzek edo nabigatzen eta barkoak eta zerak egiten. Pasa aurrengora mesedez. Hau da botea. Badakizue, erderaz danodakizue, ez da? Danodakizue. Erderaz dau esaera bat, te amo, bode, porque serás, ez dakizue? Te amo, bode, porque serás odre. Bode eta ingeleseko body, what a beautiful body, baby. Body, da azala. Akarran gorputze ustuta eta josita, eta barrutik koipea eman da, hori da body, bode, eta botea, nabigatzeko botea be, horti dator. Hasikerako boteak ez dira izen egurrezkoak, margosten dutelakon beti bezala. Izen dire, olakoak. Kanpotik larru eta barrutik zaietzak, zaietza flexibleak. Hori da, barriz egin zen modelo bat, eta ondo nabegazuela Eskoziatik Galiziar arte. Bode, ari zen, azala, bodi. Pasa aurrengo mesedez. Bai, sagi, bai. Sa da azala. Sa. Horti dator sapoa. Sa, apo. Puztuten duelakon sa. Apoa. Bueno, hau da, gaur egungo librutan irakasten dana. Hone, portuak izen dira erromanoa jarrita. Ordura arte, inor ez du itxasora urten hortik. Gezur utza. Demostrata dau, bazegila nabegatzen. Pasa aurrengora. Bueno, bai, honek astarnak ezin ukatutekoa dira. Hau, aurkitu dan lekoan, bai Txinan eta bai Italian, hori egizkoa da, hor dago. Baina, ezer agertu, ezin da ukatu bizimodo bat egon dala. Eta honek, agertu arte astarna barriek ukatu egiten duzkue dana. Pasa aurrengora. Adibidez, abere, animali. Ez gara lotzatu behar animali esateko. Anima ahalak dira animarik ez daukatenak. Gu gara animedunak. Eta animaliak dira animerik ez daukatenak. Sin alma. Animali asko, klima hotzetakoak, adibidez, hau mamarrotxue, hau ez da gaur egun ondo ikusten. Hori da armiño. Armiñoa da oso famatu pizti bat, bakizuen ondi dator honen izena. Euskarazko izena, Erbiñu, dinoie Armeniatik etorri zala lehenengo Armiñoa, eta horti dela Armiño. Armenian ia ez dago Armiñorik. Hemen Pirinotan eta askoz gehiago dagoen baino. Eta
erbinude deitzen da hau animali, erbinude. Bakizu zehaitik, erbiak egiten dute lo, euren kametan, guk esan du kame da sakoneratxu bat, kamean lotan daude, eta hau hurbiltzen da, astiro, zaratik inbarik, eta hainke egiten die erbieri, hemengo zanan, eta odola txupe, eta erbiak ez dira konturetuten. Izartzen direnean, erdi makalik, zer gertatu zai, erbinudek, inutu da, txupe, erbinu, liebres, hau, martxua. Eta hori, hor dagoena, bull, ingeleseko bull, bu da, agotza, irizek eta zezenena, eta artilodaktolena, eta da, ulea. El toro, zelan da, el toro de la piel, de la lana, toro de lanudo. Ez da zezena, da euntzen familikoa da. Gure ulea, hor dago, bul, el toro lanudo, bul. Pasa hurrengoa. Lanudo, ule, bu da animalia, eta ile izen da, ule. Bai, bermion ez da ule esaten dugu nio, ule. Ule, el toro de pelo, bul. Pasa, hau da antea. Animalik handiena euren familiekoa, antea da hori, antea. Alze, iparreko eta ez danetan, hizkuntza gitzitan deitzen da alze. Karibu euren hizkuntzan, Amerikako hizkuntzan karibu. Karibu dau esan narrastia edo ez da izer orakoren bat. Baina, antea da, segurazki, oso euretariko handiena zelakon, hori gudu esan, izeko objektibo bat edo zer bat izen dara atxine. Oso arriskutsua da, hau animali. Kanadan hartzak eta otzua paino gehiago hiltzen dute honek personan artean. Pasa hurrengoa, mesedez. Morsa. Morsaren izene normalena uerruz, baina morsa be oso ugari da. Eta zer nahi du esan mortza? Zetako behar du mortzak horrek hortz bizek. Mugiteko. Horrekin igoten da izerregen ganera, eta horrekin korriten du narrazka. Euskeraz, mugitea da. Mugi. Eta hortz, los dientes para correr. Morsa. Hori, izena holan bada, gutarikoak basekiten honek harrapatzen eta aginak entzen eta guztia. Pasa aurrengoa, mesedez. Hau bai. Ikusi badozue, nahiko entzuten da orkan ganean, ze orkak, baina hasi dira barko txikieri erasoten, ez dakigu zaitik, baina oso animali oso indartzu eta oso odolzalea da. Ikusi duzue, hori marrazkia, foka bat dauka hortzen artien, eta dago zatitxuten, orka koitza da, errateko urraka da desgarrar, urraka da hau animala egiten zuena, eta izena balitzike euskeratik etortea. Aurrengoa. Hau sepena, ezin izan dugu deitzi internetetik, baina hau da foka. Guk euskeraz asmatu dugu izen barriak, itxastxal, itxastxakur, urtxakur, ezer ez duenak esaten. Nire ustez jatorrizko izena, izen da fuka. Eta bideo hau, albazare zuek sartu zuen etzean bideo honetan, jarri zue foka, sonido de la foka. Fokak izozko zilutara agertzen direnien arnaz hartzeko, barriro sartzeko, 50 aldiz egiten dute arnaza. Baina sartzerakotan ez dute zaretik egiten. Baina botaterakoan egiten dute hortik izena, fuka, la soplona. Forka, pasa hurrengoa. Pena ezin dela entzun, ze oso klaru dago. Pasa hurrengoa. Alba da? Ezin da pasa? Ka buena mar. Ai,
Bueno, hau bere beste pena. Ze, hau, hori izurdi, gaur egun izurdi ditzen zagu eleku udanatan. Baina benetako izena galdu egin dugu. Ze sarritan euskerak beste hizkuntza bat ekartzen du nien bere izena, euskerak lagaitzen dio izenari. Eta asmaten du barri bat. Izen barria normalki izeten da txiruagoa lengoa baino. Lengoa izena gure izurdina izen da, hau, hemen dagoena. Dei fin. Dei fine da llamada aguda. Delfinen deia da eta gure arrantzalek eta nabigantiek entzuten eben hori izena, eta diote griegotik delfin dala utero. El utero, uterotik urteten dabelakon delfine bizirik. Bai baleak ere bai, eta bai katxaloteak eta beste guztiak. Bai, bakarra egiten duena dei fina, eta I eta L aldakorra dira eron artean. Lege bata, I, L bihurtzea, deifin egin jau delfin. Eta ez gara lotzatu behar delfine, deifine, deitxuteagaitik, zerari, izurdiari. Izurdik ez dago esan esaten, cerdo de agua, zer dinori, cerdo daela. Venga, urrengoa. Albada. Bai, hau politxagoa. Hau, animale, neutakit hau, ni esazoi baten ni erdia beratza izenaz eta euki ditut, bost barko euki ditut, bat saldu eta beste edarragoa erosi eta denpore honetan. Eta gure barko bat izen da, honen izenekoa, Narvalo 25. Eta orduan, 25 oineko barko txueneko, ederra ametik eta beratzi metrokoa. Eta orduan arduretu nintzen, ia Narvalo zelan deitzen zen, eta hizkuntza guztietan Narval deitzen da, Narvale. Narru balea. Zer dauka, zer berezitasun edeko Narvala? Bere azala ebagita eta erreta zeraren koipiaren gainean, olako sarten edo padura baten gainean, da, izan behar da, geuzeri gozuena eskimalantzako. Narru balea. Narru balea. Patxi, narru balea. Hau da izena gurea. Hau egon behar like lehenengo, gure iztegian. Hori iztegi santarra, orain ja gertu dena, 10 urte eta gero lanean. Ez da honen zeharik ez dau deirik, honen gan. Narvaloa, aldo zu pasa hurrengoa. Hau guztigaz gudot esan, honek izenak gureak izen badira, edo susmoa badaukagu izen direla, izen da gutarrok, geuze normala izen dulakon, honek animali guztiak ezagutzea. Etxasoari, eman da, eta itxasoan aldana mugidu, ez dauka bildurrik, ez urerik, ez uren faltarik, ez jatekorik, inglesak esaten dute, fish can be eat and drink. Ezela, bai. Bueno, hau beste gauzetxo, lehen esan duguna, poloa euskeraz da, euskal itxas gizonentzako zeran, pidginien, da kosta zabala eta baxua. Pola. Kastropolen ezan dutena, kastropol arriskoa, eta izotzezkoa danean, oneri deitzen zioten poloa. Ez aragoiko poloari, oneri ertzeari. Itxosoko, non azten zan itxas, izotza, horrei deitzen ziete poloa. Pasa, urren gora. Izotzan zehar, aldira zuloak egin, honetan zulotan, etorten dira fokak arnazartzen, eta baitere harrapatzeko. Ze ekotono aberatza danez, bedarrasko, etxaz bedarrasko, eta zerazko, zer jan ugari dau. Hori nahi du esan, inoiz ez daukagu euki edo nolako frenorik, aterpetik urteteko,
nahi bagenuen itxasatik urten edo legorretik urten. Urrengora pasa. Hau, keixa bata gure iztegi etimologiko honen sartu basarie negar egitekoa da. 10 urte eman da behor 6 milioi euro, eta azkarin lotzagarrizkoa. Nire eskaria, zuei eta dan hori. Euskera da giltza importantea enigma asko azaltzeko eta argitzeko. Eta honek egin debena da tiro bat emon gure euskerari. Oso benetan negar egitekoa da. Dioskue, auguriotik datorrela. Bermeoko edozein aguriri izatetxazu, agure zer da, agure da, ni bezala makurtut eta biena agurtuta. Agurtuta da, hau lan da bilena, agurie. Aguri da reverentzia. Ez dator auguriotik eta ama txarrien izenatatik. Urrengoa, hau, igual, jakiko dozu hau historia. Hain direla 22 urte, agertu zen hor Italia eta Austrian bitartean, agertu zen gorpu bat, ia Italia eta Austrian bitartean gerra bat egon zen hau etxik. Ze ezekien Austrian edo Italian agertuan. Eta lehenengotan pentsa eben, denpora gitxi hildako bat zela, horako eskiadore bat edo, ze inori ez zion pasaten burutik antzinekoak zeun lekela 3.500 metro alturetik zehartzen Alpeak. Baina hau, gizona, han aurkitu dabe. 5.000 urtekoa da, 5.300 urteko gorputza da, eta hau landu dabe Austriakoak eta Italianoak azkaningo puntora arte. Badakie, zertzan zuten hilorduko Baskarian, sauria zelakoa zan, berak zemat lagunin zituen handik eskapateko dana. Hau gizona bakardadean. Izan bada, menditatik zehar pasateko, jentien kopuruek eta organizeta asko errezagoa zehartzeko izotzak eta mendiak eta kateak eta dana. Eta guzti hori amaitzen dela. Lekua, nombre de Hortzi. Bai, Hortzi deitzen da lekua. Baina, badakizu zergatik, porque el valle de Hotz, osea, betiko elurrak dauzkatenak, Bai, Hortzi. Bai. Hotzi izena jarri. Bai, patxi, astarnez beteritau geografia, ni geografia naiz, bakizue, geografia dau astarnez beterik leko guztietatik. Hurbil edo urrun leko guztietan dauz astarnak. Eta, bai, nahi nuena esan, organizeta egon ezkero, ez egola inolako bildurrik, zehartzeko izotzak, edo itxasoak, edo zera. Ondorioa, azkaniko gauzte dut dala, euskeran barruen daude giltzasko. Hori landu behar dugu. Indartu behartzagu patzi, eusko erakundei, lehen etorgara, jonegaz da etorgara kotzean berbetan, indartu behar dugu erakundei, honek eusek jakiteko eta erantzuteko. Gure hone batzarrak ondo daude, gure artien, gugara fededunek eta. Baina asuntoa da, honetik bizi diren ahi, eskatu behartzagule, emaiguzue erantzune honeri. Eta besterik ez. Eskerrik asko. Galderak orain. A ber, galdera grabatzeko mikroa behar da. Edo beste aukera bada ez grabatzea galdera. Igual jendeak ez du nahi agertu. Nahi duzuen bezala. Hala, mikrofonoa. Grabatuko dugu eta gero igual ez dugu emango internet. Baina galdera. Bueno, lehenengo galdera da, ez nago batera ados zurekin, erakundei ezer eskatu behar zaien. Zuk txakur bati ezin diozu eskatu egaz egitea. Badakizu Eusko Ikaskuntzaren azken saria nori eman dioten.
Eusko ikaskuntzaren azken bi sariak, azken biak, izan dira Teresa del Valle, justo matrilinealismoa guztia pikutora bidali duena, jarri du bere jende guztia unibertsitatean, antropologian irakasten den guztia gure kontra irakasten ari da, horren arkitektoa, Teresa del Valle, horri eman diote saria. Eta hori azken aurrekoa. Egin genuen gutun bat protesta bezala, laboral kutsari 10.000 euro ematen du, eta eusko ikaskuntzari. Bueno, azken ondino txarragoa. Eman diote Agustin Azkarateri. Agustin Azkarate da Unibertsitateko arkeologiako kontratuen 180 bere eskuetatik pasatzen ditira, kriston dirutza. Hau da, Iruña Beleian eskabadora sartu duenaren errua. Iruña Beleian EHUko arkeologia zaila da bilor, arkeologian daude 4 irakasle, baina Agustin Azkarate da burua. Gero jarri duten Julio Núñez, bera da testaferroa. Julio Núñez ez doka kategoriak hau kontrolatzeko. Eta gero dagor, beste izena astu zait, eta gero beste bat, horiek egin zuten txostena kontra eta haiek sartu dute eskabadora. Bueno, horri eman diote azken sari, Agustin Azkarateri. Osea, justo arkeologiaren gure etzain nagusia. Hor, eusko ikaskuntza. Euskaltzaindia Lakarraren hiztegia. Euskal Telebista Alberto Santana egunero. Patxi, nik ez dut esan eskatu. Nik esan dut exigidu. Zoritzarrez, orain esan digu bidean Josu Naberanek, artikulo bat bidali zuela Jakin aldizkarira, kritikatzen Martin Almagro, ze Martin Almagro dago. Santana da aurpegi ematen duena, baina goian dago Almagro dago. Madrid. Bueno, Jakin aldizkariak uko egin dio Josu Naberani, Martin Almagroren kritika on bat, egindako artikulu bat argitaratzeari. Jakin aldizkaria, izan da, hori ez genuen espero, nik ez nuen espero, niretzat sorpresa, eusko ikaskuntzaia, esan nahi dut, edo gu geuk egiten dugu, edo erakundek ez dute egingo. Bueno, ez da galdera, ez da iritzia. Patxikin. Ez dakite ez? Badakite egiten dutela. Kobratzen dute ez egiteko. Hori Felix Zubiagak esan zuen. Unibertsitatean batzuk kobratzen dute, hau Teresa del Valle eta Lakarra kobratzen dute ez egiteko. Eta beste, beraz, kobratzen ez dugunok egin behar dugu. Hori esan zuen Felix Zubiagak. Ekarpen gehiago. Ordune, sartu beharko dugu. Euren giroan sartu beharko dugu lako troll bat edo. Listo nau troll izeteko. Ez, hiztegi etimologikoa ganorazko bat egin behar dugu. Adostuta gure artean. Patxi. Matrilinealismoa, Mari Carmen... Hori ametsa da. Eraso behartzagu hori hiztegiari. Eraso. Hori hiztegi honeri eraso, ondo. Ez da kaka bat, kaka freskoa da. Hor beste gai batean sartzen gara, eta nik ez nuke nahi, baina nik ez dut behar, eta ez dugu behar izan ere, dauden gutxien artean eta euskaraz inori kontra egitea. Gertaliteke lanak agian beharko luketen maila zeukitzea, nik azken hiztegi hori, kriston nasketa eta nahiko astuna iruditzen zaidan arren, Lakarraren hiztegi hori, baina aurkitzen ditut beti gauza honak eta hortik abiatu behar gara. Eta gero Azkarati horri eman badiote beharretuen saria, indarra eman behar dugun horretan. Agian hobeto da, ados gauden gauzetan, horretan aritzea, instituzioetan daudenak, hemen herri mailan mugitzen garenak, ez. Aurkitu duzu gauzaren bat, ados, eroekin, zenik ez dut aurkitu bat perez. Ez dut aurkitu. Goiti bera da, ez behar bat. Goiti bera ez behar bata. Hasieran dauden hitzetako urteak noiz agertu ziren lehendabizi oso lan hona. Hori ez da balio zertarako, nire ikuspegitik. Hori papeletan, irakurri, erantzu diotena nik Ander Roseri, papel batek, zenbat gezur alduen eraman papel batek. Eta gaur, egun, guzurrak esaten badiguz, lehen zer izango zen.
papel bat ondoa dau, hor manimitzeko, eta kontu nukitzeko. Baina, sinisteko ez. Eta haren zerakoik, ez da, pentsabez. Geuzek, landu egin behar dire, eta barrue ikusi behar. Ander Ross urten da hemen, kontatzeko dut, Ander Rossekin agertu denean hori Amorantearen poema, lehenengo poema agertzen dena euskeraz. Agertzen dira berba batzuk zailak, gaitzak. Ander Rossek esan eban hori ezin dela interpretatu. Orduan, artxibatu dute, galdetut non dagoen testu hori, eta Gipuzkoako museoko zuzendariak ez dit erantzun non dagoen. Orduan, poema hori, euskeraz oso garrantzitsua, lehengoa, ez agertuta dago. Ni prestatu nintzen, horreri zuk esan dozunari, Ander Rossi, nik interpretatzen nuela, orduan lagunduko niola. Jarri ginen harremanean. Harremanean, mailez. Orduan, nik azaldu nion, nik zelan interpretatzen duen. Nire zegoen berba zaila batzuk, adibidez, kules, zetaz, kules. Zanio, hau da, UQLS, sin encuentro ni palabra. Sin lugar a encuentro ni palabra, me enamore de ti. UQLS. Olako hitz batzuk. Eta orduan, berak esan zuen, ondo, kau zinauzu, baina harremanik eten egin zuen harreman. Bildurre? Horra maitu. Kakalarri, Nik uste dut, erasoa bai badala, baina kultura maila eskasa. Adibidez, lakarra orain, labeien teorian, konsonante, vokal konsonante bakarrik direla monosilaboak, hori ez da erasoa, berata maila ez daukalako. Orduan, hori berik importantea dela maila eskasa, adibidez, jakinen kasuan, patxetillo erasoa, kontrola edo alako. Nik uste hori duda, zalantza daukat, ia erasoa den, ala kultura maila eskasa. Ziur hau. Gero azaldukut toponimiari buruz, interpretazioari buruz, nik uste dudana. Zure toponimiarekin, beste interpretazio bat ematen dio delari. Hori gero arratzalde. Hori dira Baskari bezala batzuri gatzagaz, beste batzuk azbarik. Eskerrik asko. Venga,